Banka etikoa ohiko bankarekin konparatuta beste balore batzu markatze ditu eta priorizatze ditu, ez? Ekitatea, berdintasuna, kooperazioa, eta gehien bat ere bakizu beste politika bat daukagu transparentzia aldetikan, ez? Bakizu zertan inbertitzen da, eta gehien bat oso importanteena guretzako zertan ez dan inbertitzen, bakizu armetan ez dela inbertituko, kimikotan, transgenikotan, eta gehien bat pertsona baukate posibilidad jakitea eta ebaztea zertan inbertitu nahi duten edo ez. Ingurumena eskaltetu, berdintasunen alde egin eta banka armatuan ez inbertitzea beste batzuen artean dira banka etikoen irizpideak. Ekitatea, baita proiektu kulturalak, co-housingak, beste bizitzarako proiektuak izan leke beste irizpide batzuk. Beti ere bazkide eta bazkideen baloreetan eta oinarritutako irizpideak ere.